Kaixo eta ongi etorriak. Hurrengo minutuetan 2022ko Donostia Innovation Challenge-eko talde finalisten izena jakinaraziko dizkizuegu. Azkenengo 2 urteak arraroak izan dira pandemiaren ondorioz, baina aurten berriro ere Donostiako kurtsalean hurrengo 31ean elkartuko gara final handian. Final hori nola izango den aipatu baino lehen, honaxe Donostia Innovation Challenge-eko datu batzuk. Azkenengo 6 urteetan 2300 ikasle pasa dira programatik, 50 zentrutik eta 55 erakunde kolaboratzaileekin. Azkenengo urtean, 11 zentruko 453 ikasle parte hartu duzue. Eta aurten bakarrik 13 zentru kolaboratzaileen eskutik 5 hilabetetako lan borobila bete duzue. 200 ordu baino gehiagoko saioak egiten Donostia Innovation Challenge-eko plataforman. Ikaragarria, ezta? Goazen jakitera nola izango den hurrengo 31ko ekimena. Esan bezala, urtarrilako 31ean izango da Donostiako kurtsalean. Final handia eta berezia. Alde batetik 5 hautagai izango ditugu proiektu onena bilakatzeko, teknologia bakoitzeko proiekturik onena. 5 talde hauek beren proiektuak aurkeztuko dute Donostia Sustapena Ikerketa Zentrua eta Zentro Teknologitako kideek osatutako epaimaikide batzuen aurrean. Beren aurkezpena egin eta gero, epaimaikide hauek erabakiko duten zein dan aurtengo proiekturik hoberena. Jakin nahi dezu zeintzuk diren hautagaiak? 3D inprimaketa, Axular Lizeoa, Ferulab. Gauzen interneta, Euskal Herriko Unibertsitatea, Outfit Check. Adimen artifiziala, Ekintza ikastola, UAE. Robotika, EASO Politeknikoa, PIK-ABU. Errealitate mixtoa, CEINPRO, FOBI. Bestalde, 50 proiektu baino gehiago jaso izan ditugu, eta zaila egin zaigu erabakitzea zeintzu diren 5 proiektu hoberenak. Badakigu oso lan gogorra bete duzutela azkenengo hilabetetan. Eta horregatik lan gogor hori eskertzeko sari batzuk ere bai banatuko ditugu lan bikaina hori eskertzeko. Kategoria bakoitzeko 3 hautagai izango ditugu. Diseinurik onena, Nazaret Fundaziotik, Donostruk, St. Patrick's English Schooletik, Ambudron eta Aldapeta Maria ikastetxetik, Traffic Lights. Bidegarritasuna eta kudeaketa ekonomikoa. Aldapeta Maria ikastetxetik, Traffic Lights. St. Patrick's English Schooletik, Aquamot. Eta CEINPROtik, Mira. Jarrerazko balioak prozesuan zehar. Altza Institutotik, Clean Waves. Aldapeta Maria ikastetxetik, Debot. Zebanketik, BioHealth Care. Gizarte eragin gehien izan duen proiektua. Ekintza ikastolatik, Itxuen Makila. Nazaret Fundaziotik, Txantxangorria. Zebanketik, Elder I. Proiektu berritzaileena, CEINPROtik, Nanoprotek. Axularretik, CEANES. Xavier Zubiri Manteotik, Reciclados. Besterik ez, proiekturik onena jakin nahi badezue eta zeintzuk izango diren saridunak nortzuk diren, datorren 31ean kurtsalean elkar ikusiko dugu. Besterik gabe, eskerrik asko eta beste bat arte.